Hizkuntzan bizi dedin mintzatu euskeraz. Lengo modu zarrean mintza gaiten beraz. Nik horren alderatut bioz nua beraz. Tabertzenaz nola mintza ez dakit erderaz. 10 mandamentutik betetzen ditut 5. Bertze 5 bat direla gaiten denok orroit. Eta heien betetzera pozez gaiten gulot, hortarako jaunarinik erregutzen dakot. Ataunen bertso bat kantatzeko gai hau eman zioten. Mugaz erdibituriko gure Euskal Herriuni. Zuti jarrita otoizkanago, ene lagunak zerura. Haundien mende dagon txipiak beti badu arrangura. Eskatzen dautzut izan zazula, herri txipien ardura, eta xukatu mendien negar den bidazoako ura, den bidazoako ura. Mikel Ugaldek egenterian. Zuk, Salvador, arantza artean dagoen loretxoari, 3 bertso. Hirugarrena hause kantatu zuen. Loren gaixoak bere usaia nolan dezake zabaldu. Bere zain polit izanagatik arantzak estaltzen badu. Jangoiko haringuk eskatzeko hausen dezagun harkargu. Arantza hoiek gutxin ditzala eta loreak ugaldu.